artean lehen eguna, ze nerbiota, ze traba. Ni atletiken zalean nauzu, eta kamiseta ara. Zure mobilak jodigu eta galdetu gabe nor laga. Antena 3-en teletiendako sintoniaren balda. Nere mobilak joduta fuerte, jendeak aditu dezan. Nik movimentu dena eiten dut, nere taldean defentsan. Eun urte egin ditu realak, ta haren menera ezan. Orain eun urte ez dakit atletik existituko dezan. Beraz realak eun urte ditu, ze zorion, ze disfrute. Segundan dago eta plantillan, kanpokoak 1000 putre. Mundu guztiak badaki hori, ziur badakizu zuke. Gure atletikek berekin ditu 109 urte. Entzun dedanez Bilbo aldean denaz doble izaten omen. 50 izango ditu, ta eurek puztu ondoren. Bigarren mailan gaudegu baino lehenengo geratena den. Atletik berriz ez geratu lehenengo mailan bigarren. Naiz hasiera egin genuen indartsua eta fuertea. Gure taldeak aurten aski du laugarrengo izatea. Ta Bilbon dena doblea dela, zenion lagun maitea. Horixe daba primeran naita, hor segundan egotea. Segundatikan primeraraino ez dago hainbeste bide. Zuen gixako lapur handirik ez balego adiskide. Castilloen anteriornetzat, Fernando Llorente nire. Hauek Euskadi deitzen diote Castilla-La Manxarire. Kastillarekin gu badaukagu, ez dakitzen bat apuru. Baina Castillo Durangarra da, egon zaitela seguru. Ta lurralde hau desberdina zen, orain 1000 urte inguru. Eta Rioxa geure azaina, geure bilakatu du. Hauek ez dute bate lotxarik beltzunerik bekokian. Kriston farolak botata ere beti
planta egokian. Realekoak jaiotzen dira, Gipuzkoan, Donostian, ta Bilbokoak jaiotzen dira, eurek nahi duten tokian. Hori ala da eta pentsatzen ez zaitez alperrik jardun. Euskal Herrian atletikek du, nik ez dakit zenbat lagun. Komenientzira eiten ditugu bertako eta euskaldun. Murillo ere muro izan balitz, plantillan eukiko genuen. Hauek dutena izena bizen eta nortasunen festa. Eurek Bilbotak nahi baldin baute izango ez denik ez da. Murillo eta beste asko fitxajeetan gordeta. Pentsatute Josu Jon ere fitxatu dela.